A ver, clase práctica número 1. Ni bakarrik lehenengo klasi, gehitxa ez da... Bueno, Jorge Oteizak esaten ban, mundun bizi garela. Eta, hau da mundu, karo. Osa, amendaz, bueno, gu hortiz ziergaz, vamos. Eta danak txinuk eta amerikanuk eta dana da zen. Eta mundu etorri ginela. Como en forma de huevo edo zen. Bueno, hori gatxada espliket. Orduan, nik entendi hotzet, gu mundunga ez da, baina gu ez ga importantik. Eta mundu be ez da importanti. Bueno, bai, dana da importanti. Bueno, zozer laku. Eta orduan, Jorgek konsegidu bana da, mundu eta gu eta dana kentzi. Hori la hostia da, Osea, ni hola pentsetan da zelan. Eta Jorgek, horregaitxi da, universala eta horrek gauzak, entendetzu? Osea, hemen universitarizu zari, ez da? Horregaitxik. Orduan, Jorgekin ban, dana, kendu. Eta orduan hartu ban mundu eta klon, kendu ban. Eta orduan, karo, kendu iman mundu, orduan, fuera, pum. Osea, batzuk azizin futbolin. Osea, gu ez, gu eskupilotan, beti. Osea, basketbol, gero azizan, el juego de los vascos, eskuakin azizin, holan, baloncestun, eta gero torri zen inglesak eta futbol. Eta bitxut, namaitxu da ben munduk. Baina, hau ja la hostia da. Bitxu Jorgek zein ban. Osea, honei deitxutzen, nik ja titulu eziotezan, Osea, da algo así como la desocupación de la esfera del redondo. Entenditzezue? Osea, hartu ban mundu, eta, karo, mundu ez da hemen. Osea, pentsau, osea, jode, Jorge. Oin mundu barik, baina berak esaten ban, guk kapazidadi daukegule mundu ikusteko. Eta, karo, hor mundu eguen lehen, ez da? Osea, bakizu ez da? Eta horrei deitxutzen, pues, el imaginario vasco, ez da? Bueno, zozer laku da. Eta, el imaginario vasco, eta, karo, zuk hori, amerikanoi bezaten batzezu, pues, el imaginario universal. Eta orduan, berak, eta hau, honako antzelaku Bilboko ayuntamentu aurrin ipini da, be. Bai, ikusi zue, halako antzelako bat. Zegaitxik azizari etxaluke. Emozionau izarie? Banek amaitxuat.